Xabier, arratsaldeon. Baita zuri, arratsaldeon, Jon. Zer moduz? Oso ondo, Mari Carmen, oso ondo nago. Tira munduan bateko zarela esan duen txabertan Jonek, ez da? Zu bezalako bi ez daudelako edo klonikoa gizun modan jartzen ari dira. Bai, ala da, bai. Hombre, nik uste dute merezi duela bakarra. Hace aurkezpena, Merezi duela bakarra izatea. Batetik eta bestetik jasotako albisteak aipatu ditugu, ondorengo minututan. Munduan zehar, Xabier Mendigurenekin. Aurreko ostiralean, hemen aipatzekotan gelditu ginen, gai bati helduko diogu. Izan ere, esan genuen munduan izan diren, edo gizakia izan dituen lehenbiziko bost asmakari edo inventuak aipatu behar genituela, Xabier? Bai, da, bai. Lehendabizikoak bete dira? Bueno, ez dakit lehendabizikoak, baina garrantzi handikoa direla zalantzari gabe, hori bai. Azken batean, hor gauza asko dago, eta gero bakoitzak garrantzia gauza bati edo besteari emango dio, baina nik uste dut ia gehiena bat etorreko gineatekela puntu honetan. Esate baterako, sua, eren asmakizuna. Gauza bada, asmatua izan den ala aurkitua. Azken batean suarekin nola topo egin duen jakitea ez da gauza ziurra. Badirudi, seguraski, tximistak edo sutan jarritako baso edo olako oren baten ondorioz, topo egin zuela gizakiak, baina batez ere kontu ez dago topo egitean, baizik gero hori menderatzen. Berriz nola sortu sua eta bar. Azken batean, badakigu gero, zurak edo egurrak alkarren kontra igurtziz eta bar, hori sortzeko teknika eta bueno, batez ere menderatze hori, hau da, gogoa zuenean gizakia berri sua sortu ahal izate hori, badirudi 500.000 urte ingurukoa dela Jesukristo horretik. Beraz, milioi erdi urte badira, suaren ondarrak edo aurkitzen direla. Horrek aldaketan nabarmen ekarri zuen, jakiak bestera batera jatean, basapiztietatik babesa lortzean, eta badirudi batzuk esaten dute horren inguruan lehenengo etxe gizako zerbait antolatzean, behar bada emakumezkoak suaren inguruan bere seme-alabak zaintzen, eta su hori berori zaintzen, eta hasi zitezkela. Behar bada ia hor hasi zitekeen gizakiaren, bai gizonezko eta emakumezkoen arteko alako espezializazio moduren bat eta bar. Suak ekarri zuen guzti hori beraz. Zalantzari gabe, gero hori areagotu egingo zen ondoren, zeramikarekin, gero aipatuko dugunarekin, eta animali bezatuek dira beste ere asmakizun garrantzitsu bat, animalia bezatu edo estea. Bueno, dena dela bat hau izango litzateke, zalantzari gabe. Suak aldaketa izugarri ekarri ditu, gero metalgintzan eta beste gauza askotan ere bai. Bueno, bigarren asmakizun, asmakizuna da, arkua eta geziarena izango litzateke. Honen bitartez, eiza erabat errazten da, eta egia da aurretik, gutxi gora bera, 100.000 urte lehenago, beti data hauek Jesukristo horrekoa dira, eskuz indarra handiaz botatako palanka moduko edo olako aztagak edo olakoa bat zeuden. Baina arkuaren bitartez, arkua eta aria hor, edo soka bat teinkatuz, eta horrek emandako bulkadaz, gezia bialtze hori, aurkitu diren gezimuturretatik, orain dela, 16.000 urte edo, betzat sortutakoak dira. Eta, horrek nabarmen esan nahi du, horre eiza ordura arte beste teknikak erabiltzen ziren, esate baterako izutu eta zuloetara botatze animaliak eta beste teknikak. Orduan honek beste eiza sistema badakar. Alemaniako zoikastegi batean, turbera batean aurkitu ziren, eta horiek 11.000 urte ingurukoak dira. Arku horiek, naiz eta muturrak zerbait zaharragoa diren, 16.000 urte ingurukoak. Beraz, sua eta arkua eta gezia bintzat aipatu ditugu. Bai, horiek zalantzari gabe garrantzi handikoak. Bata pitekantropoak sortua da, edo bentsat aurkitua, sua, eta hau homo sapiensek sortua da. Gero ia, hirugarren asmakizun edo, izango invento modura, zeramika izango litzateke, garrantzi handikoa. Zeramika, buztin lehortuz eta labean gero egosiz egiten da. Eta, hasieran, begiratu baterako ez duen baten ikaragarri gauza zaila denik, baina bazuen bere trikimailua, zeramikak berotan lehortutakoan porotsu bihurtzen da.
eta horrek gero hortik ies egiten du isurkariak. Eta alderdi horretatik, sutan hori erre eta kehaztatzeak dakar alako iragaizkaizte edo alako impermeabilizazio lan bat. Eta hasiera batean uste zen, ontziak besterik gabe, sutan egon zirelako zeudela kehaztatuta, baina gero ikusi da teknika bat zela. Azken batean hori egin gabe, zeramikazko ontziek ez zutela behar bezala isurkaria edukitzen. Beraz hori 900.000 urte ingurukoa da. Orduan, zeramika ekarri zuen, beste erabatera gauza gorde alizatea, eta baita egosketa lanak, sukalketa lanak ere egin alizatea, eta beraz alderdi horretatik garrantzi handikoa. Hau, Sahararen hegoaldean edo aurkitzen den leku batzuetan, Air izeneko menditeria baten aurkitu dira lehenengo hondakinak, eta esan bezala 900.000 urte inguruko kontua dira. Eta gero urrengo asmakizun garrantzi handikoa gurpila da. Gurpila neurri batean zeramikarekin loturik dago. Zeramika bi motatakoa da, eskuz egiten dena besterik gabe, eta gero gurpil baten bitartez birak emanez eta askozaz biribilago ontziak egiten dituen zeramika bat. Eta hori gurpil bada barrenean. Bakarrik gurpil hori, lurrean tinkatua da, eta horri birak ematez zaizkio, eta horren arabera egiten da zeramika. Norbaiti bururatu zitzaion, ontziak egiteko, lurrezko ontziak egiteko gurpil horri, lurrera eraistea eta lurrean beste erabatera erabiltzen hastea. Orduan, gora begira zegoen gurpil hori nolabait lurrera eraistea. Eta hori, badirudi gertatu zela, 5.000 eta 500 urte inguru, eta hori Mesopotamien gertatu zela, gaur egun gutxi gara bera Irak eta dauden leku horretan, ezta? Harri egiten da, baina Gaurria gurpil gainean egiten du egun osoa. Baina pentsa, eta harrigarria da gurpilak zenbaterainoko jokua eman duen, ze garai hartan, gero poliki zerak karroak hasi ziren, eta era askotako karroak, eta baina gaur egun automobilak gurpil gainean, hegazkinak ere gurpila dauzkate, trena gurpila dauzkate, funtsean. Eta gure aulki hauek ere gurpil gainean daude. Eta beste hainbat tresna daudeola gurpil gainean. Geure kalterako gainera, Bai, alasaten dute. Bizkarrari ez dio lainungo mesederik egiten. Eta Xabier, ez dira urte asko gurpila asmatu zutela, Horrela begiratu... 5.500 urte esan duzu, ez da? Bai, Jesucristo horreko 5.500, jo behar zizkio, beste 2.000 urte, baina gizakiak 5.500, bai. Gizakiak munduan daramatzen urteak. Bai, suarekin esatu derako alderatuta, ikaragarrizko urte pilo baten aldea dago. Ez dira inbeste urte, egia da. Eta Mesopotamian, gaur egungo Irak inguru horretan. Baina egia esan behar da, nahiko bizkor edatzen dela, ikusten denez dauden aztarnetatik, berehalaxe edatzen dela, Siria, Egipto, Txinan aurkitzen da, Bohemian, eta Suedia eta Danimarkan bertan ere, bai, hau da, Europa mendebaldera, gaur eguneko Europa mendebaldera ere, Jesucristo baino 1000 urte lehenago etorri ziren gurpila hauek, Beraz, alderdi horretatik esan nahi du, arrakasta handi izan zuela, eta berehalaxe edatu zela asmakizun hau. Gero badago beste gauza bat, ez dakit hemen aipatzekoa den, baina hau ez da asmakari bat, beste erabatekoa da, baina da hildakoen ehorzte edo hilobiratzea. Esan liteke 50.000 urte inguru direla, Neandertal gizaki horrek, lehen aldiz, ia bere hildakoak okrez pintatuta, alako apaindura eta alako errito bereziren batzuekin hilobiratzen zituen aztarnak daudela. Beraz, garai horretatik esan liteke gizakiak baduela bere hildakoak hilobiratzeko alako joera berezi bat. Eta zerbaiten esperantza, zerbaiten... Bai, olako zerbait esan daiteke behintzat, hori. Eta gero bukaeratzeko, nik uste dut idazkuntza dela beste... Barkatu Xabier, idazkuntzarekin jarrita horretik. Lehenbiziko gurpil horren arrastori baldugu? Gurpila asmatu zela, nahiko garbi dago, Mesopotamian asmatu zela. Baina aztarnarik edo badago edo... Agertzen delako garai horretako Mesopotamiako zenbait harritan eta agertzen delako horren irudia, eta beraz alderdi horretatik, garbi xamar ikusten da, zera. Hori da dagoen zera. Bi modutako gurpila zeuden. Bata simpleagoa zen, hiru bat atalez eginan, eta biribiltasunean ere zikaragarri ongi biribildua eta bar. Eta gero ia, nolabait esateko, izpidun gurpila. Izpiak edo radioak dituen gurpila. Hori geroago sortzen da.
eta gainera ikusten da zenbait tokitan hori gero kobrezkoa dela, eta hori 5.500 urte ingurukoa da. Bestea zerbait lehenagokoa da. Beraz, gurpila ere etzen bapatean sortu gaur ezagutu dezakegun egokitasun horrekin eta zehaztasun horrekin, eta hor ere egon dalako zakarrago izatetik pixkanaka egiteko teknik. Errotarria ere antzekoa da, ezta? Ba, seguro, bai. Errotarriak ere, bai, pixka lotzen ditu zeramika eta ibiltzearen, garraioaren bi gauzak, bi posiziotan edo aurki daiteke. Idazkuntza aipatu dugu lentxeago. Orain, 3.000 bat urte, Mesopotamian sortu zela. Hau ere, Mesopotamian. Bai, hor ikusten da garbi, zibilizazio gune garrantzitsu bat izan zela, eta beste gauza asko ere sortu zela, hainbat kontakizun, eta eragin handikoak. Eta horien artean, idazkuntza. Idazkuntzari buruz esan behar da, badirudiela munduan leku desberdinetan, eta elkarrekin harremanik gabe sortutako zerbait dela. Esatu baderako, ezaguna da, Mesopotamian ez ezik, Txinan eta Yukatanen maia zibilizazioen artean idazkuntzak sortzen direla, eta ziur, esan ganezak elkarrekin zerikusik ez zutela izan. Alderdi horretatik badirudi, idazteko moduak ere aski desberdinak. Hasieran normalean ziren, pixka bat hieroglifiko modukoak, iruditik letrara bidezko zerbait. Eta, gero Egipto harrak ere hortxe daude, beren glorifikoekin. Alderdi horretatik, esan dezakegu, bai, garaia gutxi grabera hori dela, aipatu dugun garai hori dela, eta lehenengo idazkuntza kuneiformea edo zirierakoa deitzen dena, hori hain zuzen, oholtxo batzuen gainean, ziri batzuen bitartez idazten zutelako da, ziri horien markak, gero, buztin hori eramaten zuten labera, hor gogortzen zuten, eta azken batean labea zen beren liburuak egiteko modua, ezta, o beren testu idatziak. Hau beharrezkoa zuten, imperio handi bat antolatu nahi zuten, eta herri desberdinen berri izateko, administrazio kontuak eramateko, eta hor beti bat zegoen alako apaiz jende edo eskriba jende bat hori eramaten zuen, bai Egipton eta bai Mesopotamian. Gero egia da, idazketa forma hau pixkanak evoluzionatu egin zela, eta guk ezagutzen dugu moduko alfabetoa, hau da, letra, eta hori Sirian sortutakoa da, Mediterraneo kontua da, merkataritza gauzen inguruan sortua, eta hori askoz berriagoa da, hori da Jesukristo horreko 2000 urte edo lehenago sortua. Beraz, alde badago, lehenengo idazkuntza aipatu dugun honetatik, 3.300-etik, ziriekin egiten zen kuneiformeo deitzen honetatik, eta gero guk ezagutu dugun beste zera. Hau semiten asmakizuna da, eta gero honen inguruan, mendebaldean ezaguna diren beste alfabetua sortu ziren horren varianteak direna gutxi gora bera, gero zirilikoak eta beste gauzak. Beraz, esan dezakegu, idazte hau ere, garrantzi izugarrizkoa izan dela gizakiarentzat, urteak pasaharren oraindik horretan gabiltza, eta ordenadoriak erabiliarren idatzi egiten dugu, eta beraz, horrek ez du galdu inondik inora bere egungotasuni.